Gaur goizean Lakuan egin den bilkure isileko irudiak ditugu. Lila koloreko puntuak emakumeenganako biolentziaren aurkako jarrera erakusteko. Lehen lerroan Patxi López lehendakaria eta bere gobernuko iakide guztiak, atzean berriz administrazioko langile ugari, eta alboan Maria Silvestre Emakundeko burua. Emakumeen aurkako biolentzia gizon eta emakumeen arteko ezberdintasunaren adierazpena dela, esan du Silvestre. Trabajar a favor de la igualdad es trabajar en contra de la violencia de género. Bilboko udalak ere egin du emakumeenganako indarkeriaren aurkako ekitaldia. Hemen protagonistak haurrak izan dira. Inork ez du merezi tratu txarra jasotzea, neska, mutira, gizona edo emakumea izan arren. Aurrekin batera alderdi politikoetako ordezkariak. Gipuzkoako Foru Aldundiak berriz, hainbat datu eskaini ditu. 1.345 emakume hartatu zituzten iaz indarkeria jasateagatik. 180 baino gehiago indarkeria fisiko eta psikikoa. 10tik 8 salaketa jarri zuten, baina Foru Aldundira hurbiltzen dena gizarteko klase ahulenetik dator, eta azken aldian atzerriko emakumeen kopurua gehitu da asko.